Bueno, haupa, arratsaldeon, Ander naz Boroa jatetxetik, eta, bueno, gaurrengo dugun bokadilloa da, bakalau ajo arriero eta pilpil saltzarekin. Bueno, horretarako, lehenengoen behar dugune da, piperrada baten moduen. Orduen, dekogu beraka txapur bat, eta oneri botako txagu kipulie, eta piperrak, berdie eta gorrize. Hau itxibi da, ordu erdi edo ondo egin dizela dana. Oinengo dugune da, makailaua pilpilien. Lehenengo, azalan aldetik. Horri txiko dugu, minuto bat inguru edo, eta gero, buelta emonda, itxiko dugu beste 5 minutu edo, zutan. Hemen dekogu, lehen martxan ipini dugun piperra die. Egon da ordu erdi inguru eta botatzagu tomatie, salsa bizkaina eta nazte duena piperra da bat, alde batetik. Beste aldetik dekogu makailaua konfiteta. Engo dugune azalak enduko txagu eta laminak ikusten dozuez zer urtetan da ben, bale? Orduen, apur bat zabalduen goguz eta piperra diegaz nazte hoengo dugu. Beste aldetik, behar dugune da pilpile ligeu. Hemen dekogu makailaua nure eta olioa apur bat. Joango gara olioa botaten eta ligetan. Badakizue makailaua dela aleti salien janari fetitxe bat, ezta? Bilbotar guztizek makailaua da janari presiatue. Eta seguru danok akordeko garela, Jose Iragorrik zelan kantetan bazen golak, bakalau, samameseko golak mundu osoan entzute zien, ezta? Así que, bueno, omenalditxu bat Iragorriri eta samameseko sale guztizeri. Bueno, hemen dau pilpilien orduen, eta ja bakarrik geratzen jaku, ogize bai, hemen doa, makailaua nazteko dugu piperra diegaz. Zelako itxurie dekon honek, Aletiko golan bokadilloa da orduen, hori, bakalau. Eta, gero, rematetako pilpil apur bat, ez dutzagu botako asko, gero, klaro, saltzie, gero kamisetie zikindu egingo dozku, baina, bueno, apurtxu betolan, puntetako, eta venga, amendoa, bakalau bokadilloa, amendeko zue. Honegin, eta bagoaz aleti animeta lagunekaz. Hau patleti!